Orain Maialen Estifesen txanda da, bera, bueno, ingeniari biomedikoa da eta bikonteketik dator, beraz, nahi desunean. Bueno, kaixo denoi, ni Maialen Estifes naiz, hogeita laburteko oiartzuarra eta bikonteken ikertzaia. Osasun digitala eta teknologia biomedikoa izeneko sailean egiten dut lan. Ta bueno, ni duela 6 urte zuen lekuan nintzen. Ta buruan bueltakan itun, ba, denbora guztian galdera berdinak. Ze ikasi nahi dut? Handitan zer lan gustatuko litzaidak egitea? Eta bueno, azkeneko momenturakte ez nuen egia esan bat ere argi. Asi que bueno, ba, horrela bazaudete lasai egon normala baita. Baina bai, argi nuen ze ikasgai gustatzen zitzaizkidan. Eta batez ere matematika, biologia eta kimika. Orduan, ingenieritza biomedikoa izeneko gradua zegoela ikusi nuen, eta hori egitea erabaki nuen teknunen. Ba, azkenean banekielako interesatuko zitzaidan gradu bat zela, ba, ikastea gustatuko zitzaidala, eta aldi berean zientzia bidez ba, pertsonei laguntzeko aukera emango zidala ba, iruditu zitzaidan. Orduan, horrela hasi zen nire unibertsitate garaia, eta pixkanaka ibilbide profesionala bideratzen joan nintzen ba, urteetan zehar. Eta horretarako, ba, nik uste oso garrantzitsua dela praktikak egitea gauza ezberdin askotan. Gustatzen zaizuna topatu arte. Orduan ikusten duzuen bezala, bueno, bigarren urtean, gure unibertsitatean irakaslei laguntzeko aukera ematen zuten. Eta ni ingenieritza biomedikoko departamentuan ba, ikasle laguntzaia izan nintzen. Kasualidadia, ba, hemen dagoen irakaslea Javi Díazekin. Eta bueno, hemen helburua zen bihotzaren monitorizaziorako aplikazio bat garatzea. Orduan hor programazioa asko ikutu nuen eta hor konturatu nintzen ba, programazioa gustatzen zitzaidala. Orduan ba, onuragarria izan zen ba, praktikak berarekin egitea. Eta geho, udara horretan, bigarren kurtsuko udara horretan, ba beste gauza ezberdin bat probatu nuen. Eta esan duten bezala, ba, kanpora ateratzea nahiko onuragarria da, ba, beste kulturak ikusteko eta esperientziagatik. Eta orduan hilabete betez, Australiara joatea erabaki nuen. Eta, bueno, ba, animatronika inguruko enpresa bat da. Eta bertan 3D simulazio eta inpresioari buruzko ezagutza lortu nuen. Orduan hau totalmente ba desberdina izan zen, ez zitzaidan hainbeste gustatu, baina aberasgarria da azkenean banekielako, ba hortikan ez nuela joan nahi. Eta bueno, pixkanaka 3. mailan konturatu nintzen irudin medikoen inguruko jakinmina piztu zitzaidala. Eta gehiago jakin nahi nuela. Eta orduan, ba, topatu nintzen Bikontek izeneko zentro teknologikoarekin. Eta hor, talde bat zegoela ikusi nuen, irudin medikoen inguruko proiektu asko zituztena. Eta horregatik, ba, Bikonteken udara horretan praktikak egin nituen. Eta hainbeste gustatu zitzaidan, ba, pentsatu nuen, bueno, ba, hor geldituko naiz, gradu amaierako lana ere bertan egingo dut, eta hauxe izan zen nire gradu amaierako lana. Aorta abdominaleko tromboen segmentazio automatikoa. Bueno, ez dakit, badakizuten adimen artifiziala, entzun izan zuten noizbait, bueno, sare neuronalak, bueno, mundu bada. Eta keo nahi bat zute, ba, pasa postutik eta bueno, azalduko izue zer den. Eta bueno, hain gustora nengoen, ba, pentsatu nuen, bueno, ba, hemen jarraituko dut, ja, ikertzaile bezala lanean hasi nintzen Bikonteken, baina gehiago adimen artifizialaren gaia sakontzeko Euskal Herriko Unibertsitatean ere masterra egin nuen bitartean, eta hau izan zen nire masterra amaierako lana. Hemen ere, adimen artifiziala erabili nuen, baina bentrikulo kardiakoak segmentatzeko, eta baita arteria pulmonarra ere, ba, hau zen biriketako hipertentsioa aztertzeko eta gaixoak eta osasuntsuak, pertsona gaixoak eta osasuntsuak
ba, konparatzeko. Eta gaur egun, ba, ikusten denez bikomteek asko gustatu zait, eta bertan jarraitzen dut ikertzaile moduan, ba, algoritmo ezberdinak garatzen, gaixotasun ezberdinak, ba, adimen artifiziala erabiliz, diagnostikatzeko irudi medikoak erabiliz. Eta bitartean, aukera eman didate, Pompeu Fabra Unibertsitatearekin batera, doktoretza bat egiteko, eta gai nagusia izango da, gaixotasun kardiobaskularren diagnostikoa, adimen artifiziala erabiliz, eta bueno, irudi medikoetan zentratuz. Eta bueno, horixe da gutxi gora bera nire ibilbide zientifikoa, dudarik ero kuriositateri bali duzue, ba, gero pasapostutik eta hitz egingo dugu. Eskerrik asko.